jardina hori denak belar txarrak kentzen da dena garbiko uzten, gero egin behar dugu fatxada ondo garbitu, markotuta daun guztiak kendu, eta gero lurrak atxerakin pasa eta hori, dena pixka txukuna gutzi. Eta gero barruka baita markotuko dugu berdez, eta hori izango batez ere egin behar dugu. Honen helburua da pixka gaztetxea txukuntza eta hola behintzat kanpotik hobeto ikusten da. Podemos aprovechar el otro